sumateko azterketan? 9,45. Eta zu Richard ingeleseko azterketa? 9,85 bat. Andrea, zelan zure lenguakoak? Oso ondo, Paula. Iker, zelan zaude zure txekurarekin? Oso ondo, bale. Estefi egati nire TikTok berri bat birala egin da. Zelako sorte hon naia. Bai, zorionak. Eta kanpin batera joaten bagara? Bai! Goazen! Gaur, San Juan gaua da. Norekin joango zara zua ikustera, Estefi? Ni Anderrekin joango naiz, baina zoaz gurekin nahi baduzu. Valeria, zu nirekin joango zara? Nola ez, Richard? Nire semezko politena jantziko dut. Naia, zuk bai edo bai, nirekin joango zara, ez? Bai, Paula, zurekin joango naiz, baina ez jarri horrela. Gane, zu nirekin etorriko zara? Noski ez ondo pasatzen dut zurekin. Gogoratu bihar kantinera goaz. Gogo handia daukat. Galdetuko dut ia mugikorrak eraman aldi ditugu. Zenbat tardatzen du autobusa? Ez izaz azpika, autobusa eran naiegatu da. Hablestezera jolasten dugu bitartea? Ederto. Hor dator autobusa. Nondi, ez da ikusten. Ateak itziko ditugu. Agur, ama! Zer nazka txikle bat, Agur, ama! Agur! Aize pena umeak joan direla. Lasai egon, laniz, aurre egongo dela, lasai. Zion orain, nire umea telebista eta sofa utzi di. Eta nire switcha! Eta nire libre! Hobeagoa zen hotel batera joatea. Seguraldi hona egiten du gaur, Bai, gustatzen zen leku hau. Hori ez da zure ama. Bai, nire ama da. Zer egiten du hemen? Kontuz ibili bar gara. Lasai egon, ni ez naute ikusiko. Jose eta ni joango gara harrerara ia non geratuko diren umeak galdetzera. Guazen ba. Etxe horretan geratuko dire. Ze ondo hemendik ikusi ahal izango ditugu. Bai. Beitu, kotxe bat giltzekin jarrita. Zer pentsatzen duzu? Nik badakit. Nik idaltzen dakit. Ez mesedez. Zergatik ez, bagoaz. Venga, tira. Gunkatzean. Bani ere. Nik aurrean. Zelako beldurra. Ai, ere, ai ama, umeak ez daude. Zer egingo dugu? Guazen haien bila. Eta nola urkituko ditugu? Hor daude nahiaren betaurrekoak. Ander Fritz gabe utziko dut urte oso batean. Uste dut auto bat ezabertu dela. Guazen haien bila. Guazen. Kaka zaharra, gasolina barik geratu gara.
Nik Gabon kantak abestuko ditut. Eta ni lantxatuko dut. Ba, guazen. Baina, nola jotzen da hau? Altxaskalak apurtuko ditut. Ez dakit. Zero joan zaigu, mendira lanera. Cuando paso por el puente. Eta batean sartu ziren etxezar batean. Eta monstro bat etorri zen. Tori dirua. Dirua lortu dugu! Gasolindegira joango gara, gasolina lata bat erostera. Mugikorra hau Estefirena da. Orduan hemendik pasatu dira. Galdetuko diogu gasolindegiko pertsonari ia noiz pasatu diren. Oso idea ona, Ana. Kaixo, ikusi dituzu 16 urteko gazte batzuk? Bai, hemendik pasatu dira orain dela 20 minutu. Ederto, eskerrik asko. Agur. Odia beltza da! Ekaitza hasiko da! Eta gainera gaua da! Ai, ama! Taberna bat! Zagatuta gaude! Zertuko gara! Vale. Ez du gara, baina zenta baina da. Baina zeta hau zen aska, hogeagoa zen hotel bat. Arrazoia daukazu, Estef. Begia bat! Ume hauek afaltzeko. Etorri hona umelerdoak. Azkar sartu bande! Piztu kotxea. Arin! Zer ezazu! Atezkelu bat apurtu zait. Benetan. Nik tabernan beldurtu naiz. Eta ni... Benetan horregaitik beldurtuta zaudetela. Ipintzatzen nuen nire atxaskalagaitik zela. Hasi tabernara! Kaixo, 16 urteko gazte batzuk ikusi dituzu, Bai, hemendik pasadira. Eta korriketan joan dira. eta zergatik. Bertakit ni. Bere begia! Jato! Ozen hemendik! Etxe bat! Bai, guazen barrura. Hotz naiz. Oso nekatuta nago eta nire oinaz dardarka daude. Guazen mesede. Baina nela egingo du printzesa honek lo egiteko hor. Ez izan moñoño, Estefi. Zu guai, zoratuta zaudela. Baina, zuek pentsatzen duzue ni hor lo egingo dut bala? Noski! Beitu, etxe bat!
Ni nahi dudan gauza bakarra da lo egitea da. Baina ze txarritoki da hau. Gaizko egingo dugu lo hemen. Berdin zaigulan izabagoaz barrura. Zer da zara eta hori? Nora, nondote gero Ez da. Laguntzen dira zuri atze. Guazen. Gurasoak daude. Zer egiten dute hor? Ez dakit. Guazen abizatzera. Bago. Baina zer egiten duzu hemen? Ezer, autobusean ailegatu gara. Eta kanpinean egon gara. Nola llegatu zarete gu baino lehenago? Zergatik etorri zarete hain berandu. Hemen egon gara zuen zain. Kezkatuta geunden. Egon gara hemen, denbora luzez. Osea... Valeria, zu nirekin joango zara? Hala ez, Richard, nire soineskoa eta... Kaixo, ikusi dituzu 16 urteko gazte batzuk? Mira, galdetuko dio. Ai, euriari du, ze gaitza. Perfecto. Eta bat dator, hor dago taberna bat. Eta... Goaz lo egitera! Hotz naiz! Oso nekatuta nago, mesedez, goazen barrura. Ez? Guaz... Aizen! Et... Etxe bat! Goaz lo egitera! Goazen!